Juan Mikel, arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Ongi etorri. Mikel, Euskal Herriko sexu eskola kooperatiba zenik ere, egia da ez genekien, eta zergatik sortu zen, zergatik? Beraiek aipatu dutenagaitik gabezi asko daude, sexualitateak jarraitzen du tabu izaten, hezkuntza formalean ez da egiten, nik gabeziak izan nituen, eta, bueno, sexologia ikasi nuen, eta beste batzuekin batera, esan genuen, eskaini dezakegu zerbitzu bat, eta 2007an hasi ginen, sexu heziketa ematen ikastetxetan, eta gaur arte. Mikel, noiz hasten dira seme-alabak sexuari buruz hitz egiten? Segun horekin. Beraien artean 8, 9, 10 urterekin gehienak hitz egiten dute, baina etxean normalean ez. Etxean ez da gaur egun, ez da hitz egiten, umeek ikusten dute gurasoek ez dutela hitz egiten, ez dute galdetzen. Gurasoek ikusten dute umeek ez dutela interesik edo, eta ez dute bermatzen aukera hori. Eta azkenan da, la pescadia que se muerde la cola, ez? Gero gugoaz, eta gurekin soltatzen dira pilo bat, hitz egiten dute pilo bat, galdera asko dituzte, baina etxekoek ez dut ikusten. 8, 9, 10 urteko neskamutikoek, zertaz nola hitz egiten dute sexuari buruz euren artean? Adibidez, mutiak batez ere masturbazioaren inguruan. Adin horietan hasten dira deskubritzen zer den, edo beraien kabuz, edo entzun dutelako, eta bueno, hasten dira jolasean. Eta gu klasera goazenean, batez ere, ekinek aipatu duena, LH 5 eta 6 mailan flipatzen dute pilo bat biologiarekin, eta nola sortzen diren seme-alabak, haurdunaldia, bikiak eta guzti hori, gustatzen zaie pilo bat horretaz hitz egitea bai. Eta zuen nola bideratzen dituzue, tailer horiek edo ikastaro horiek? Guk ordu gehiago egiten ditugu, gutxienekoa 4 ordu da, hori debeatzen, CLH-en 6 ordu baino gutxiago zitugu egiten, berak esandakoa gaitik, ekinik esandakoa gaitik, eta bestela ez du denporarik ematen. Eta 6, 8, 10 ordu horietan, hainbat gauza saltzen dira, baina bi helburu nagusi daude, bata, beraiek ulertzea sexualitateak gozamenarekin zerikusia duela, eta bakoitzak bere gozamena edo plazerra duela, eta hori deskubritu behar duela. Eta gero lortu nahi dugu gurasoekin implikazio bat, azken finean benetako sexu heziketa egin behar dutena gurasoak dira. Gu azkenean parakidista hutsa gara, ordu batzuk gatoz, astoratzen ditugu, baina gero bagoaz. Norbaitek hartu behar du testigantza hori, eta gurasoak dira beraz, implikatzen ditugu prozesu honetan. Eta horretarako behar dira hainbat ordu, ze, beraik aipatu dutena, norbait bat kanpotik 2 ordu edo ordu bat, koitoa gora aipatzen, koita gora, koita bera, kondoiarekin, eta azkenan ez da lantzen importanteena, zure emozioak, sentimentuak, zer sortarazten dizun, zure gorputza deskubritzak eta konpartitzak besteekin, zure identitatea, orientazioa guzti horretaz ez da hitz egiten. Azkenan geratzen da, ez du ezertarako balio egia esan, partxo haiek. Aipatu dituzu orduak, 6, 8, 10 ordu, hori urtean? Hori, maila batean, bai, ia ezinezkoa da aurkitza ikastetxe bat urtero joan gaitezkena badaude, baina ezke, printzipioz, hezkuntza sistemak bermatu egin beharko luke, teorian horrela da, sexu heziketa ematea beti, zeharka. Nork eman da? Irakasleek. Irakasleek ematen dute? Ez, ematen dute ugalketa. Laugarren mailan, de hecho, LH laugarren mailan, batzutan 5. mailan, sexualitatea ugalketara murriztu egiten dute, ordu batzuk. Gero zeharka ematen dute, ez. Eta askok nahi dute, baina ez dira kapaz, edo beraik ere tabuak dituzte, beldurrak, hankaz hartzeak, eta azkenan ez da egiten. Gurasoek ere tabu berdina dituzte, eta espero dute ikastetxeak konpontza. Eta azken finean, ping-pong partida da, irakasle eta gurasoen artean, eta gero hemen kanpokoak gaude. Baina gure ekintza da oso puntuala, oso murritza, egia esan, zertarako balio du, ez dute nire kontra egingo, baina gutxi, egia esan. Ping-pong partida hori nola konpondu daiteke? Eske konpontzekoak nire ez da, igual sexualitatearen esparrutik aterako nintzateke da, hezkuntza sistemari buelta osoa eman. Nire ustez, ez naiz honetan aditua, baina zenbat eta garrantzitsuago izan gai bat, guztiago ematen da.
adibidez, emozioak identifikatzea nik ditudanak eta bestek dituzten emozioak eta horrekin zer egin, hau da, emozioen kudeaketa ez da maten. Eta gaude, nola esaten euskara raíz kuadrada. Bai, errokarratuak. Errokarratuak egiten, ez dakizen mailatan, ez du, desastre hutsa. Eta gainera, ikasleek aspertu egiten dira, ez dute interesik, baina gu guazenan sexualitatea hitz egitera, interesa kristona da. Divertitu egiten dira, ikasi egiten dute, eskatzen dituzte ordu gehiago, ez dakit zergaitik ez den egiten, gehien interesatzen zaien adinetan hori eskaini, emozioa kudeatea, sexualitatea kudeatu zure gorputz ezagutu. Hori, niri ustez, sexuologoen ustez, asignatura bat izan beharko litzateke. Eta beste asignatura askok baina askoz ere garrantzitsuagoa da, eta askoz ere emaitza hobeagoak izango zituen implikazioagatik, bai. Ados zaudete? Ekine? Guztiz ados ganea da gauza bat, guztiz beharrezkoa dana da, ez bazara zu arazo batekin topatzen zuen bizitzen, da ez bazoaz aditu baten gana, psikologo baten gana edo antzerako baten gana, agian zure emozioak ezagutzen ez dakizu. Mikel, eta zer galdetzen dute gaztetxoek, aurrek? Aldaketa handia dago LH eta DBH artean. LH aipatu lehen batez ere, gauza biologikoak, haurdunaldiak, bikiak, eta euskeraz ez da desberdintzen, mellizos eta gemelos horiek arteko desberdintasunak, masturbazioaren inguruan ere bai, adin horietan daude, pornoaz behitze egiten dute batzutan, eta DBH batez ere normaltasunaren inguruan. Hau normala da, beste hau normala da, baina ni ez dakit emakume edo gizona naizen, edo niri neska gustatzen zaizkit, baina noiz bait sentitu dut ezak izer mutil bategaitik, horrek esan nahi du ez dakizer jaleo horiek, ez? Etiketen bila dabiltza, eta zein etiketa dira komenigarrienak, ez? Badirudi batzutan baimena eskatzen ari direla, aditu batek esateko ondo zaude, edo hori ondo, edo aurrera, edo denetarik komplikatuagoa da, eta batxillergokoak adibidez, helduek bezala, gauza filosofoagoak edo komplikatuagoak, eta... Eta horixe da, Aitorrek lehen esan diguna, faltan bota izan duela, ez da, sexuari buruz, anistasunez eta naturaltasunez hitz egitea. Hori da, benetan interesatzen zaizuna hori da, kondoi bat nola jartzen den. Hori ikasi dezakezu zure kabuz, eta gainera aipatu dute. Pepinoa edo platanoa ezak izan dute. Ni sexologo nahizen nahian, hori lotxagarri iruditzen zaitze. Hitz egiten bazoa horretaz, tristea da, gauza importanteagoak daude, baina bi ordu eskaini badizkizute, baina eraman zu gomazko zakil bat, ez platanu bat, adibidez. Baita etorri dira gomazko zakil bat. Hobeto. Bi bertsioak aukindu guztu, pertsonalki. Gomazko zakil batekin bai etorri ziren. Eta pornoari buruz esan duzu hitz egiten dutela edo tarteka ateratzen dela gaia, ze iritzi duzu pornoari? Pornoa demonizatu eta kriminalizatu da pilo bat, eta igual egin behar da, baina ez, nire ustez ez, ematen diren arrazioen gaitik. Pornoaren arriskua, ustotekinek esan duela, pornoaren arriskua, eta helduengan ematen da, gizonen helduengan gehien bat, da zigizten dutela. Hau da, LH6ko 11 urteko mutil batek Batman pelikula ikusten badu eta Batman teiatutik botatzen baldin bada, badaki gezurra dela. Ez da teiatura igoko eta berdin egingo. Baina pornoarekin mutil askok, baina berdin zaita 11, 21 edo 51 urte izan, nahi dutena da, pornoan ikusi dutena berriro errepikatu etzean. Zer gertatzen da pornoan? Fikzioa dela, efektuak daudela, eta hori ez dugu ikusten, eta batez ere, mutiek sortzen duten zeozer mutientzako dela. Eta ja sartuko naiz arlo sexologikoan. Pornoan agertzen den, porno hegemonikoan, denetari dago, pornoan agertzen den excitazio eredua maskulinoa da. Eta ezarri egiten dioten neskei ere, inposatu egiten diten neskei, hau da. Pornoan agertzen diren neskak erantzuten dute gizonezko gehienak duten excitazio bezala, hau da, inmediatoa, agresiboa. Eta errealitatearekin ez dauka zer ikusi askorik. Eta nik 16 urte baditut, azkeneko 6 urtea gero naiz pornoa ikusten, eta ikusi dut gogor tratatzen neskak, excitatzen direla ni bezala, hasta naiz neska batekin eta errepikatuko dut hori. Neskak ez badu sexu heziketa ona izan, pentsatuko du bere papela hori dela, ez? Eta azkenan sortuko da hortak. Eta gaizkiari dela, pentsatuko du?
gaizkeari dela, ez badu egiten mutiak espero duena. Hori da. Claro, bai. Horrek esan nahi du, Mikel, porno hegemonikoak transmititzen duena dela, zehazki, zuek transmititu nahi duzuenaren kontrakoa, ez da? Hori da. Sexualitatea norberak deskubritu behar duena, bere erritmoa dauka, sexualitate gehienak nahiko geldoak dira, batez ere emakumeenak, ez dira hain esplosiboak, bakoitzak deskubritu behar du berari gustatzen zaionan, nola pizten zaion desira, eta pornoak segiten du guzti hori, taka. Eta hori matxakatu, egiten du. Mutiak sinistu egiten dute, horrekin ikasten dute, eta gero realitatera eramaten dute. Eta hori, bikote heterosexualetan arazo larriak ekartzen ditu. De hecho, begira, egoera larri-larrietan gertatu da, bortxaketak egon direla, eta mutiak ez direla izan konstiente, edo ez zuten ulertzen hori bortxaketa bat zenik. Karo, danamate, ez dakizen bat urte ikusten horrelakoak, eta ez dute identifikatzen fikzioa zela ikusten dutena. Karo, hori da arazoa. Gero, mutil bat demagun horrelakoa, beste mutil batekin horrelakoa dena, egiten badute pornoan ikusten dutena, bientzako eredua berdina baldin badaz dago arazorik, edo bi neska, edo mutil bat neska batekin horrelakoak direna, baina zeman neska daude horrela, gutxi. Eta orduan nola kudeatu behar dugu pornoaren kontsumoa? Hitz egiten. Orain gurasoek egiten dutena da orokorran debekatu. Etxean aita batek edo ama batek esaten dio bere semeari, alabari, niretzan ez duzu ikusiko pornoa, ez delako komenigarria, eta jazta. Baina ikusiko dute beste nonbaiten. Da, drogekin gertatzen den bezala, ez diogu hitz egingo drogei buruz, por si acaso. Hor daude, kontsumituko dute, edo ez, hitz egin dezagun horretaz. Ba, pornaz ere bai. Ez dinote jarriko dela ama edo aita pornoa ikusten bere semearekin. Igual, batzuk egiten dute, ez nahi sartuko horretan. Baina, aipatzea, jakizu hor agertzen dena fikzioa dela. Trukoak daude, efektuak, ez da erreala. Pornoan agertzen diren neskak funtzionatzen dute mutiak bezala. Errealitatera eramaten baduzu hori, txarto sentiaraziko duzu kidea, edo zu. Osea, ez da hitz egiten horretaz, beraz? Mikel, nola nahiko zenuke izatea etorkizunean sexu heziketa? Ba, esan dut, asignatura bat izan beharko litzateke maila guztietan, etxean hitz egin beharko litzateke txiki-txikitatik, sexualitatearekin jaio egiten gara, hilarte, ez da praktika bat, arazoa da, gizarteak ulertzen duena sexualitatea praktika konkretu bat bezala, hau da, koitoa, eta nire alabak edo semeak 16 urte izan arte, badirudi ez duela izango interesik, hori apurtu egin behar da. Gurasok hitz egin behar dute txiki-txikitatik, betidanik. Baina ez dinot horrela Maialen eseri hemen eta hitz egingo dugunetaz baizik eta bizitzak ematen dizkizun aukerak erabilita, albiste bat ikusterakoan, aldizkari bat irakurtzerakoan, zure bizipenak plazaratzerakoan, edo adibide horiek hartu, hitz egin eta sartu semea alabak hor. Edo behintzat, ez badituzu sartzen, zuen helduen artean hitz egin dezazuen, beraik umeek ikusteko, ez? Maneiatzen dute gaia. Ez da tabuizatzen, eta etorkizun batean galderarik badute, hitz egingo dute.